Eta behin, eskerrik asko, ururik, batez ere Nafarroako Unibertsitateari, Unibertsitate Publikori, gure kabi edo izango delako. Euskal Herrien Institutua eta Deustuko Unibertsitatea oso pozik daude Euskal Unibertsitateen topagunearen Udako Euskal Unibertsitatean auzolanean aritu ahal izateagatik. Zoritxarrez, unibertsitateok eguneroko jardunean ez dugu aukera handik izaten elkarrekin lan egiteko. Ikerketa euskaraz argitaratzea erraza ez da gaur egun. Baina inork baldin badu horren ardura, Euskal Unibertsitateek dute bat ardura hori. Eta ezin diogu, erantzukizun horri bizkar eman. Are gutxiago eman behar diogu bizkarra, ikerketarako ezinbestekoa den, ikerketa bera euskaraz zabaltzeari, euskaraz gizarteratzeari. Unibertsitateen ardura da, era berean, gazteak ikerketara bideratzea eta Euskal Unibertsitateon ardura da, gazteak euskaraz argitaratzea bultzatzea. Aurreko ekitaldian izan zuen erantzuna akuilu indartsua da, Euskal Herrien Institutuarentzat eta Deustuko Unibertsitatearentzat, aurten eta hurrengo urteetan ikergazten ere auzolanean jarraitzeko.